Eizieren izenean ongi etorri. Eizie Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreten elkartea dugu. Eta elkarte horretan bada proiektu bat beste zenbait eta zenbaiten artean, bereziki kutxuna zaiguna guztioi. Obra hau guk euskeraz irakurri ahal izan dugu koronabarrori esker. Ondo itzulita dago, nire ustez. Ez da bera hemen dagoelako, ez dut hori esaten, bera hemen dagoelako bakarrik ez. Eskerrik asko. Bueno, kontatu iguzu, nila isilduko naiz momentu batean, eta orduan kontatu zer dela eta Carver, kostatu zitzaizun ala ez, zergatik aukeratu zenun Carver. Bale, bueno, arratsaldeon, eskerrik askot, hainbeste jende, irakurlea zeate, danez? Asko, bai, taldean biltzezatenak eta hola. Baina, bueno. Ibili naiz Nikolas Txikiren abenturetan zoragarri pasatuz. Ibili naiz hiltzaileen artean Italian. Ibili naiz Afrikan gorilekin, asko hobeto. Eta asko okerro egonez nazien konzentrazio esparrutan, Polonian eta barretan. Urtero itzultzen ditut pare bat opera edo, administrazioko zeraren batzuk, edo akta batzuk, edo. Hortik igual momentu batzutan bueltatu naiz pixka bat Carverrengana, azkeneko hoietatik. Itzultzaile izatea, bai, kasu batzutan igual badira adituak diranak, badira itzultzaile batzuk aldi berian idazlea diranak, baina ez da gehienak asko bintzat ez, eta adibidez ni. Eta itzultzen dugu, tokatzen zaiguna. Eta aldeguna, batzutan, oso gutxitan, aukera izaten dugu, hori gure gustoko edo gure intereseko gauza bat itzultzeko. Baina aukera hori oso mugatua izaten. Eta kasu honetan? Kasu honetan izan zen, literatura universala dalako bilduma hau, elkarteak bultzatzen duna eta sustatzen duna, publikoa denez gero, itzultzeko modua izaten da, edo itzultzera iristeko modua, deialdi publiko bat egiten da, liburu zerrenda bat ateratzen da, itzulgaiak, itzuli nahi diren liburuen zerrenda, eman dezagun 15 liburu urtean, edo 20. Hori, zerrenda hori publikoa da, egiten da, eta orduan nahi duna presentatzen da, lehiaketa horretara, lehiaketa egiten da, eta nahi duna presentatzen da. Lagin bat bialtzen da, anonimoa itzenik gabe, itzulpen lagin bat. Esaten da, lehiaketan bat ditzetan da, puxka hau, edo zati hau, edo kapitulu hau, itzuli behar da. Eta orduan horren itzulpena bialdu behar da, eta orduan zera batek, epaimahai batek jasotzen ditu, aztertzen ditu, aukeratzen ditu, eta gero erabaki eta esleitzen ditu. Stay with me, oh, stay. Pentsatzen dut, hiztegi aldetik nahiko zaila izan behar dula, ez? Ingelesak batez ere hiztegi oso zabala du, guk erabiltzen dugunarekin konparatuz, ez? Hemen zailtasun nagusia ez zen hiztegi izan. Kasu honetan, zailtasun nagusia eta kasu batzuetan ikaragarria izan zen biluztasuna. Lehortasun hori eta estuasun hori, ez dugu esaten, nun dauden. Ez dugu esaten ze herritan, ez dugu esaten ze kaletan, izenik batez. Lehenengo lerroan esan digu, hau senar emaztea dira eta oso histori txarra dago hemen. Gau gu, euskeraz, lehenengo bi lerrotan esan behar dugu, hori.
Itzultzaileen oharrak azaltzen direnean liburutan, eskertzen ditut pilo bat, adibidez, rimak daudenean, hitz jokua daudenean, karo, igual jatorrizko hizkuntzan da gauza bat, eta gero irakurtzen dezunean ez badago oharrik, ez ara konturatzen nundikan ateratzen da nago, ez? Esaera da, traditore, ez da, horren aurrean nola sentitzen zarete? Nire mundua da maila eta ordenagailua eta hor hizkuntza asko daude eta hortik atera gabe asko ikasi leike eta asko bizitu eta orduan, eta itzultzea ez da zailan, badakit aterako dala. Azkenean da beste edozein lan bezalakoa. Jarri eta dale eta lana handia eskatzen du. Eta orduan alde hortatik, liburu bati buelta asko eman behar zaizkio, ni behintzat, ni buelta asko eman behar zaizkio. Konplizidade hitza atera da hemen, eta ez dakik kontuatu zaten, baina hasieratik konplizidadea bi hauen artean sortu zen, eta horri esker egintzaigu erraza atsegina eta hori guztia. Eskerrak berai, eskerrak oro, eskerrak ane zuen lan zoragarriatik. Eizieren oparia esker hona adierazteko gure eskaintza honi erantzuteagatikan. Orain lan gehiago eman behar dizuegu, eta hau irakurritakoan guztia bukatzen duzuenean seguro berriz etorriko garen beste horrelako batekin. Nahi duzuenean bukatutakoan deitu guri eta aizue bukatu dugula eta beste xorta bat nahi dugu eta etorriko gara zuekin gustura. Asko mila esker. Ez, eskerrak zuei, ze liburuak hain zuzene hortako dira, ez bada irakurlerik, alperri ditugu gainerako guztiak. Bluebirds fly. If birds could fly.